Begira, anekdota kontatuko dizut, udako topaketetan etortzen uztailero antolatzen ditugu, eta hor ikastaro bat eman zuen unibertsitateko irakasle batek esan zigun, bera ohituta zegoen unibertsitateko ikasleik eskolak ematen, baina oso berezia zela, desberdina zela irakaslei ikastaroa ematea. Alde batetik, jakintza daukan jendea delako irakasleak, praktika daukate, gelan daude, ikaslekin daude, orduan badaukate hor esperientzia, eta horrek beste puntu bat ematen duela, beste egoera batean jartzen duela, eta bestetikan gogoa. Bete antzematen da, bai gure formazioetan, eta bai udako topaketan edo ikasturtean zehar egiten dutenetan, bereien eskola orduz kanpo formatzeko gogo hori izaten dute, bereien iniziatibaz edo ikastetxean erabakita etortzen direlako. Orduan, nik gogo hori azpimarratuko nukela, eta gero unibertsitateko irakasle honek esaten zuen bezala, berarentzat erronka zen, irakaslei formakuntza ematea daukaten esperientzia eta eskarmentoagatik, eta horrek talde horietan, formazio talde horietan, nik uste kalitatea ekartzen duela.